Eguno, nari izena Telmo trenadora, eta, bueno, etiketa gutatzen ez zaizkiten arren, ba, bantxo bertan, influencer modura nabil, ba, Next Station izeneko proiektu honetan. Baina, agian nik, baino hobeto azalduko izue beste honek. Next Station Club, jo, izen horrekin. Hei, kaixo, Telmo trenadora naiz eta hurrengo egunetan asko ikusiko nauzue hemendik. Dagoeneko abian da Next Station Clubeko bigarren deialdia. Baina zer da Next Station Club? Proiektu honen helburua euskarazko webserie bat sortzea da. Netflix eta HBO bezalako plataformetan ikusten dituzuenak bezala, online bere kapituloekin. Zer, barkatu? Ah, nola egingo den hori? Basuek bidalitako ideiekin. Eta ideia guzti horietatik, hiru proiektu aukeratuko dira. Eta pertsona hauek, egonaldi bat egingo dute Donostiako Tabakalerean eta Bilboko BBF eraikinean. Bertan, aditu eta irakasleen laguntzaz, euren ideia garatuko dituzte. Eta bukaeran, pum, proiekturik onena finantziatu eta webseria ekoiztuko da. Nik ezin dudala parte hartu, bestela. Ei, baina zuek bai, eta oso errez gainera. Bidali minutu bateko bideo bat, zure ideia saltzen, besterik gabe. Eta nor daki, agian etorkizun batean zure webserie propioa sortuko duzu. Laizter arte, agur! Bueno, badakit minutu bateko bideo hortan gauza asko esan ditutela, baina gelitzen naiz esaldi batekin, dala gure proiektuaren helburua, ezta. Euskarazko lehen serie edo website digitala sortzea, eta laukan uste eta akordio egin dago eta gutxi gora bera ideia bat iteko izango dira, ba, zei bat kapitulu, 10 minutukoak, eta gure konpromesua da, ba hori, euskaraz izango diala, ez? Eta orduan hori izan da gure helburua, gure konpromesua, baina hori izan da pixkatere erantzuten, ba, gaur eguneko teknologia berriei eta ikusentzunezko mundua nola aldatu dan bai edukiak sortzerako garaian eta edukiak kontsumitzerako garaian, ba guk ere ba, euskerari tarte bat ematia eta euskeraz ba, horrelako proiektu bat sartzea, ez? Orduan, guk oraintxe bertan Next Stationen ireki dugu lehiaketa modukoa, lehiaketa deitu diezaiokegu, eta benetan da deialdi bat, bale? Deialdi bat mundu guztiari zabalik da ona, 18 urteko jendeari, bai individualki edo taldeka ere parte hartu daiteke, eta deialdi hau zertan datza? Ba bueno, gu badakigu euskarazko lehenengo serie website digital bat nahi degula sortu, baino zerri buruz jongo da serie hori, ezta? Zein izango da tema? Orduan, ireki dugun deialdi honetan, ba, jendeari eskatzen dieguna, animatzen diegu, ba, euren serie digital propioa sortzeko aukera ematen diegu, eta ideia bat bidaltzeko. Hau da, bideo batean, minutu bateko bideo batean, hori da eta eskatzen deuna, azaltzea bereiek zerri buruz ingo zuten website bat, bale? Azalpe moduko bat ere prestatu, gure zare sozialetan eta moitzen nahi gana, igual, ba, pixkat guzti hau simplifikatzen duna. Eta bai, minutu bateko bideoan imaginatu behar duzue Netflix edo HBOko ofizinan zaudetela, mai inguru batean. Eta zuen aurrean dituzue jefazo guztiak. Eta minutu bakar bat duzue zuen ideia saltzeko. Nire ideia hau da eta uste du seri hau ona dela honengatik eta honengatik. Besterik gabe, ez du askoz gehiagorako ematen. Hei, baina lasai, bideoaz gain gure webunean formulario bat ere bete behar duzue. Hau ezinbestekoa da betetzea eta gainera bertan izango duzu aukera xehetasun guztiak emateko. Sinopsia, ze publikorentzat den, azken finean bideoan eman ez dituzuen datuak hor eman ditzak. Iten de pixka rekalkatzen detor esaten deten hori, izan ere, bueno, minutu bateko bideoak antzaren ez, ba, jendari pixka preokupatzen dio, askorako ez dulako ematen, eta, bueno, jakin dezazuen, ba, parte hartu nahi balin badezue, ba, formulario bat ere bete dezakezuela, ba, hor bertan, ba, informazio gehigarri gehiago gehitzeko, eta hori da gutxi gora guk ze eskatzen dugu, ez da, ideia bat bialtzea minutu bateko bideo batean, eta jartzen dizuet adibide modura, ba, gaizka Izagirre bidalitako, ba, minutu bateko bideo hori, bere ideia aurkezten, dala, hogeita Mar izeneko ukronia bat. Bada garaia Euskal Herrian eta batez ere euskeraz osagarri guzti horiek dituen telesail bat izateko, ezta? Horregatik aurkeztu nahi dizuet 30 izeneko nire proiektua. Iraganeko ukronia bat, 80. hamarkadan eta Euskal Herrian kokatua. Euskal Herria independiente izateko prozesuan murgildurik dago. Sekulako errepresioa egiten ari da, baina momentuz prozesuak aurrera jarraitzen du. Urrengo pausoa, kultura erabat suntsitzea. Horregatik, liburu, disko eta film guztiak konfiskatu eta erre egiten dituz. Suntsiketa guzti horren artean, ordea, 80 urteko gure protagonista azaltzen da. Euskal Herrian geratzen diren azken 30 VHS-en zinten filmak dauzka gordeta.
Hortik aurrera, apurtu dizkioten film hoiek gogoratzen saiatuko diren ilobak, objektu misteriotsuak, bidaiak denboran zehar, eta batez ere, nor da benetan amona hori? Bueno, ikusten dezu, bideo minutu batekoa eta behitu zen ba gauza kontatu ditun eta bere seria uste ba, oso ondo gaina aurkeztu eta saldu dula eta adibide ba, perfektua. Orduan, imaginatu, guk badakizue ideiak eskatzen egeala, lehiaketa moduko bat ireki dula, ba, jendeari hori ideia bidaltzeko esanez, ez? Eta gero zer gertatuko da, ba, imaginatu, 500 pertsona, 300 pertsona ideia bidaltzen dituztela eta ez pentsa ba, guk ingo dula ideia bat aukeratu horrekin geldituko geanik eta zuetaz astuko geanik, bale? Guk ireki deguna da egonaldi moduko bat, deialdi honen ondoren, ingo deana da aukera bat, kriba moduko bat, eta konkretuki hiru ideia, edo kasu honetan hiru pertsona aukeratuak izango dira, eta ba, euren serie hori, hasieratik ba, ideia bat besterik ezan hori, ba, aukera izango dute garatzeko aditu eta irakasle ezberdinekin, ba, Bilboko berrikutza faktorian bertan ingo duten egonaldi batean. Horraitik uste dugu dela oso proiektu interesgarria hori, talentu berri aukera emateko esaten detena. Zerotik hasi eta behitu zer nolako proiektu batean sartu zaitezketen. Hor, esan moduan, hiru pertsona edo hiru ideia izango dira aukeratuak, baina normalan bezala hiru hoietatik, ba bueno, gero bat edo bukaerako garatu duan hori bakar bat aukeratuko da, eta hori da geroa finantziatu eta ekoiztuko dena. Eta bueno, ja hurrengo deialdira begira, bueno, Donostiako Tabakaleran eta ja hasiko dira ba ekoizpen lanetan. Eta orduan ba pixkat horixe da guk irekita daukeun lehiaketa edo deialdia, Next Station hauxe da, ba gure helburua euskarazko lehen serie digitala euskeraz sortzea, gure sare sozialak ba iga elikatzen ba gaur bezalako ekitaldiekin eta ekintza ezberdinekin ba bideoak eta igotzen ba zuek gure berri jakiteko eta zer egiten aigean eta esan moduan gure webgunean irubikoitza nextstation.claven ba formularioa eta informazio guztia dezue eta baita ere ba bideoa bidali dezakezue zuen ideiarekin ba WeTransfer bidez nextstationclub@gmail.comera. Eta bueno, nere partetik hause izan da dena, placer bat, eskerrik asko eta hurrengo arte.